2005-2008 artean, botatzeko lehen saiakera izan zen. Eta azken saiakera 2011-2012koa izan zen. Geroztik, Elizondon afera bukatuta dago. Lana. Eta eztabaidan dago afera, baina horrela dago nahi sartuko. Hor, beste eztabaida egon daiteke, egia da. Elizondon eztabaida aspaldi bukatu zen. Baina horrela dago, ez nahi sartuko hemen, badaude ondareaz gain, bertze afera batzuk, ez dagozkit niri, bai uholdei dagozkienak, eta ez nahi sartuko. Eta baita, presa egon daiteke, egia da, presarekin uholdeak errazago hartzen dutela Elizondo hori, egia da. Baina, ez nahi sartuko afera horretan, nahi interesatzen zait. Azterketa teknikoak dio. El azud tiene escasa influencia en los problemas de inundabilidad de la presa. Este kasu bat. Gauzo gauda Elizondokoa, Txokotoko presa. Txokotoko presa da Elizondoko postala, nola bait. Eta ez dauka inolako erabilpenik, esan dute legalik, baina hortxe segitzen du, hein handi batean, Elizondoko jendeunitze kontsideratzen duelako bere agerpidea dela. Eta beraz, betetzen duela halako ordezkagarritasun identitario baten lana. Eta Elizondok 3.300 biztanle, eta 1.151 sinadura presaren alde. Eztabaidan dago afera, baina horrela dago, ez nahi sartuko hemen, badaude ondareaz gain, bertze afera bat. Ez nahi sartuko afera horretan, nahi interesatzen zait, igatuko, baina ni ez naiz espezialista horretan, eta ez nahi sartuko. Hor, beste eztabaida. Ez da horretan espezialista, ez. Baina sartu, behin eta berriz sartu da. Espezialista da historian, antropologian eta komunikazioan. Besteak beste, presen aurkakoak bezeroak ditu. Baina ez da espezialista ekologian, ibaietan ez da presetan. Eta Elizondo? Elizondo zer? Argi dago bertako iruditeriaren irudi adierazgarria dela, baina argi dago ere, kalteak eragiten dizkiola ibaiari, norberak baloratu dezala, zer dagoen gorago, erdian. Eta hauetan, nik esanen dizuet, nik hau botako nuke, hau bota dute, nik hau botako nuke, nik hau botako nuke. Honetan uste dut denbora eman bertzaiola bertako jendeari, baina nik hau botako nuke. Hau da, herri ondarea, memoria eta imaginarioa defendatzen duen jendeari denbora eman behar zaio iritzia aldatzeko. Kontrako bidea ez du posible ikusten. Memoria, identitate eta ondare inmaterialaren sustarrak bota behar, bai. Jedeiren ustetan, antropologo baten ahotan tristea da gero. Horretan, nahi interesatzen zait, ondarean ikuspegitik eta identitate eta imaginarioen ikuspegitik, honen garrantzia Elizondotarrentzat, eta bastandarrentzat. Bereziki Elizondotarrentzat, ezta? Ondarea eta identitatea apenas aipatu zituen. Presen balizko kalteak berriz behin eta berriro. Zergatik? Azpigokoa zen, akaso. Jedeikoek ez dugu uste. Seguruena ez jakintasun hutsa besterik ez, Soraluzeri buruz ez zuela ezer ikasi nahi esan zuen, eta Elizondorekin gauza bera gertatuko zitzaion. Hitzaldia beste ganora batekin prestatu izan balu, modu txukunagoan jardungo zuen.